lorezaintza zerbitzua azpikontratatuta dago, eta presero enpresa du momentu honetan zerbitzua emateko ardura. Argi dago, praktika hauek negozio biribilak direla enpresentzat. Diru publikoaz finantzatzen bait dira. Aldiz, zerbitzua privatizatzeak ondorio larriak ditu langileontzat. Muturreko prekarietatera kondenatzen baitgaituzte. Uztailean, administraziopeko pliegon bitartez, udalak lorezaintzako zerbitzua lehiaketara aurkeztu behar zuen. Momentu horretan, gure lan baldintzak kaskarrak ikusita, udalari eskatu genion pliegoan agertuko ziren lan baldintzak berrikusteko lehiaketara atera aurretik. Bere esku baitago, baldintzak hobetzea eta bide batez lan baldintza eta soldata duinak bermatzea zerbitzua beteko duten langileondako. Udalak eta enpresak erakutitako borondate ezak eta baldintza eskatzek bultzatuta, uztailaren 18 geroztik, greba mugagabean gaude egoera hau konpontzeko. Horretarako, soldata igoera ezinbestekoa da, eta igoera horri urtero KPI-aren igoera aplikatzea, jakina. Gure proposamena argia da, lan akordio duin bat lortzea, bide batez, estatu mailako hitzarmena hobetuko duena, eta gure herriko errealitatera egokituko dena. Gaur egungo gure lan baldintzak eta soldatak ez datoz bat bizi dugun errealitatearekin. Haren nabarmenago azken hilabeteetan erregaien, gazaren edo oinarrizko produktuen prezioak errekor historikoetan daudela ikusita. Beraz, gaurko mobilizazioarekin Arrasateko udalari eskatu nahi diogu eskura dituen bitarteko guztiak erabil ditzala presero enpresak, langiloi, soldata eta lan baldintza duinak berma diezazkigu. Hau ez baita presero eta langileon arteko gatazka hutsa bakarrik. Gure ustez borondatea da gakoa eta falta dena, langileon eskaerak aztertu eta ondoren irtenbideak aurkitzeko. Irtenbide duin baten alde, lanpostu duinen alde, akordioa orain.